aurkezten. Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri. Ez gea asko, baina kalitateak, kantitatea konpentsatuko duelakoan hasiera emango diogu gaurko ekitaldiari. Lehenengo eta behin gustatuko litzaidake Kutxari eskerrak ematea, batetik sariketa hau antolatze hutsak, literaturari ematen dion bultzada oso garrantzitsua delako, gero galderaren bat egingo dizut horren inguruan, sariketek eta ze funtzio duten, nola bizi izan dituzun sariketak zure karreran. Baina lehenengo eta behin, aurkeztu dezagun nor elkarrizketatuko dugun, nor den ipuin bilduma honen egilea. Karmele Mitxelena Etxebeste dugu, Oiartzunen jaioa, 1988an, eta bai lehen hezkuntzan eta bai haur hezkuntzan graduatua da. Erakusleioan album ilustratua idatzi zuen, Marruizko Udak ere kontakizuna ere ondu zuen, eta hauxe dugu Aragizko Mamuak saritutako lana, eta gaur hizpide izango duguna. Karmele, zure liburua esango nuke hitz batekin definitu behar banu, nik zaintza egingo nuke. Hasteko, ez dakit, adoste hundeken, seguraski asko simplifikatzea izango da, baina zuretzat ere gai zentrala huraxe da. Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Bai, esango nuke, fokua zaintzan jartzen dela, baino nik zaintza baino pixu gehiago daukala uste dut minak. Eta hasieratik kontatu nahi izan dudan hori mina izan dela, ez? Mina oso formatu desberdinetan, ez? Eta pertsonaiek ere oso modu desberdinetan adierazten duten sentimendua, baino esango nuke denak oinarrian mina dakatela, eta zaintza hori ere minetik bizitako zerbait dela. Abia puntua min horretan duela, ez? Zaindua den horren minean edo zaintzaile bihurtzen den horren minean. Utziko diazue, hitzekin apur bat jolasten, zainak odola daramaten odiak dira, edo izan daitezke baita ere zainak zuhaitz baten erroak. Zerekin konektatzen gaitu zaintzak? Zaintzak, nik esango nuke liburu honetan batez ere gurasoen zaintzan jartzen dudala pixua. Eta gurasoak zaindu behar horrek, gu edo zaintzaile den hori, zaindua izan den hori, zaindua izan, beste paper bat ematen dio, ezta? Ordura arte zaindua izan dena, batean zaintzaile bihurtzen da, eta badirudi beti gaudela konektatuta gure gurasoekin, gure ondorengoekin, sustraioiek beti daudela, odolezko sustraioiek, baino esango nuke mailak aldatzen joaten diela, ez? Aurreanean gure gurasoak, aiton amonak goian daude zaintza, ez? Nork zaintzen du nor, eta bizitza aurrera doan enean, eta gurasoak zahartzen dijoazten enean, aiton amonak zahartzen dijoazten enean, rol horiek aldatzen doaz, ezta? Eta, zaintza hori, esango nuke eremu pribatuan gelditzen dela askotan, naiz eta kalean ikusten ditugun adibide asko, esango nuke zaintza klase bat publikoagoa dela, adibidez aurrei bideratutakoa, eta beste zaintza bat, ez dakit, itxusiago hautematen dugun gizarte bezala, edo eremu pribatuan uzten dela, eta askotan jendeak ez daukala kontzientziarik hori gertatzen ari denik ere.
Nik uste dut hoi konplejutik bizi dela, batez ere aurren zaintza beste modu batera eramaten dela, aurrak zaintzaile inoiz izan ez direlako. Izan daiteke horregatik. Aitona amonak, zainduak izatera pasa aurretik zaintzaile ziren. Orduan, bada modu bat esateko jada ez direla gai inor zaintzeko. Gaitasun horiek galdu dituztela. Eta orain beste pertsona batzuk, garai batean beraiek zaintzen zituzten pertsona horiek zaindu behar dituztela. Eta nik uste konplejutik badula zerbait konplejutik eta horregatik etxe giroan asko geratzen dela harreman hori. Egia da, gaur egun ja aitona amonak askotan zaintzaile oso berandura arte ere izaten diela, ez? Bai. Gizarte... Bai. Eta, bueno, orduan ez dut uste konplejutik edo gaizki ikusita da honik, norbera oraindik zaintzaile delako, ezta? Izan daiteke 70 urteko pertsona bat, bere bilobak zaintzen ari dena, baina hori ez du konplejutik bizi, ezta? Oraindik gai da beste pertsona bat zaintzeko, baina 70 urteko beste pertsona bat behar bada zaindua da, eta rol aldaketa horretan nik konplejua azpimarratuko nuke. Beraz, dekadentzia bat badago, ez? Askotan gaina oso denbora gutxian, zaintzaile izatetik, zaindua izaterako tarte bat dago, eta nola onartzen du pertsona batek dagoeneko ez dela zaintzeko gai? Ba ez dakit. Nik kontatu dut, modu batean kontatu dut nire liburuan, baina, bueno, pentsatzen dut ikasten joaten den zerbait dela, ez? Ez dela egun batetik bestera onartzen dezun zerbait, ikasi beharreko zerbait dela, eta uste dut askok ez dutela inoiz ikasten edo ez dutela inoiz onartzen. Askotan zartzaroa lotzen da, bueno, harremanak zailtzen ditu, agresibitate puntu bat dago, oldarkortasun puntu bat dago, eta nik uste guztiak badula zer ikusia horrekin. Ikustea, zuk dekadentzia deitu dezun hori, bizitzaren parte izanik, zahartzen zoazela ikustea eta hori onartzea, beti ez da erresa, ez? Eta uste dut, ez dela kasualitatea zahartzaroan, izaera asko edo nortasun asko aldatzea. Bueno, zaintza nik uste gehienetan deskribatzen dela nahiko modu vertikal batean, ez? Ez da inbesteageri elkar zaintza sano eta sanoa kaso bai, orekatua, bikote harreman batean, ez, elkar komplementatu edo dezaketen bi pieza bezala, baizik eta pieza bat beti bestearen oso menpeko bezala agertzen da. Nahita desorekatu dituzu, edo inkonstienteki hartutako autu bat izan da? Bai, nik uste dut inkonstienteki ateatzen zaidan zerbait dela. Zuk esan dezu, ez, harreman orekatu osasuntxu bat, justu hori da kontatu nahi ez detena, edo ez, ateratzen ez zaidana, justu kontatu nahi detena lehen esan bezala minetik, beste harreman mota batzuk izanik, nik uste bai horrek, hori, vertikaltasun horretara eramaten nago, ez, vertikaltasun horiek kontatzera, menpekotasuna, ez, ez zaintzan bakarrik, ez, harreman, bikote harreman batean, ez, batek nabarmen agintzen badu, edo, bueno, harreman egiten, ez dut uste kasualitatea denik, bezik eta hori da kontatu nahi detena, ez? Orduan, bueno, nahi gabe uste toi ateatzen zaiten. Inertziaz, ez? Bai, nire burua hortara dihua, ez? Irakurleai hoi da eskaini nahi dio dana, orduan. Bueno, egia zen, oso sanoa den harreman batean, segurazki ez dago
ez dago literaturarik, ez dago emozio... Zer kontatu gehiagi igual ez? Bueno, inbidia bakarrik emango genioke irakurleari, ez haize ondo moldatzen, ez? Romantizismo igual alperrikako bat izango litzateke. Eta, bueno, pertsona dekadentzia ditu diot, ez zait asko gustatzen, igual metaforikoago ilunabar bat jarriko genuke ez, bizitza baten ilunabarrean edo esan lehike, behin izan zen pertsona hori neurri batean desagertzen doala, edo behintzat begiratzen duenaren begitara pertsona hori asko aldatu dela. Aldi berean, ilunabar horrek permititzen dio, igual bizitza guztian ezkutatuta zeukan xamurtasuna ateratzea ere, ez? Zaintzaileak doluak egiten ditu oraindik pertsona bizirik daon bitartean? Bai, nik uste dut nahi eta nahi ez? Horri ipuin batian, lehenengo ipuinean agertzen den bezala, zuk bizitza guztian ezagutu dezun zure guraso, zure aita ama dana delakoa, aitona mona izan daiteke. Ez modu batera ezagutu duzuna, batean, beste pertsona batean, nortasuna aldatzen zaio, izateko modu aldatzen zaio, harremana aldatzen da, eta nahi edo ez nahi, pertsona hori galdu egiten duzu, ez? Harreman hori galdu egiten duzu, pertsona hori galdu egiten duzu, fisikoki hor dago, ez? Baina burua galtzen den momentu hortatik aurrera, dena galtzen da, ez? Pertsona horrekin, orduan nik uste, harreman berri bat hasten da, harreman berri bat eraikitzen da, baina aurrekoa, ez dago beste aukerarik, ez? Galdu egiten da, orduan, nik uste baietz. Eta, lanetako bat zaintzak bere hortan nahiko absorbentea den lan bat da, baina beste bat da oroitzapena eraikitzen hastea. Eta oroitzapen hori batzutan pertsona joan da gero egiten da, eta beste batzutan baita ere bizirik den artean, ez? Nola eraikitzen da memoria hori, ez? Ze pieza hartzen ditu zaintzaileak bere oroitzapena, bere oroimena finkatzeko. Etorkizunean bere maite zituen pertsona horiek nola gogoratuko ditu? Komeni zaizkion oroitzapenak hartzen ditula uste dut, ez? Dala modu batian, pertsona hori ez galtzeko daukazun tresna bakarra. Dala pertsona horrekin bizitutakoa edo pertsona horren oroitzapenak, ez? Dauzkazu horren argazkiak, pertsona horren argazkiak geratzen zaizkizu, eta pertsona horrekin bizitakoaren oroitzapenak. Nola eraikitzen dezu hori, nik uste selektiboki aukeratzen joaten gehala nahi dugun hori. Nik ere nire bizitza pertsonalean indetelako, nire aitarekin bizitu dut, ez? Hil ondoren, bere irudia, hilez balitz litzateke horrelakoa izango, ez dut uste. Dena ezin dezu gorde eta nik uste aukeratzen dituzula, beti esaten da, ez? Norbait hiltzen denean zein ona zen, nik uste denei gertatzen zaigula hori, ez? Guten gehala, pertsona bat galtzen dezunean, galera ez da pertsona horretatik gustatzen ez zaizun hori, ez? Galera da, justu elikatzen zintuen alde hori. Orduan hori saiatzen zea zuregan hartzen edo gordetzen. Eta, zaintzailearen ikuspuntutik normalean erakusten dira ipuinak, ez? Eta kasu horietan ikusten etzen figura zen zaintzailea zaintzen zuen figurarik. Zaintzailea oso bakarrik ageri da. Gure gizartean zeinek zaintzen du zaintzailea? Askotan zaintzaileak berak zaindu behar du bere burua, ez? Esan dezun bezala zaintzak oso lan neketsua da.
batez ere ez soilik fisikoa delako, psikologikoki ere kasu hauetan, zure gurasoak, zure aiton amonak zaindu behar dituzunean, nik uste dut psikologikoki ere pisu handia dula horrek, karga handia. Orduan, ikusi dudanagatik nire inguruan, zaintzaileak berak zaindu behar du askotan bere burua. Eta orduan bilan ditu, Aurrean duena zaintzea eta nork bere burua zaintzea, Askotan ahaztuta gelditzen dena, Zaintzen, denbora asko pertsona bat zaintzen egon diren pertsona horiek, zaindu duten hori galtzen dutenean, modu batean arnasa hartzen dute eta beraien bizitza berreskuratzen dute, hori asko ikusi den ere inguruan. Orduan, bada denboraldi batez izateari uzten diozula, beste pertsona horrek behar zaitulako eta, gero bueltatzen zea. Eluke ala beharko, baina uste dut gizarte antolatuta dagoen bezala, zaintzarena ez dagoela bate, ez degula asmatu formula egoki bat, zaintza hori ondo eramateko, Formula bakarra dela, aiton amonak edo gurasoak edo dena delakoak zartzen doazen enean, seme alabak badituzte, seme alaba horiei dagokile eta listo, ez dago beste eztabaidarik. Eta pixkat azaleago etorrita eta badago ipuinen batola makillajea eta aipatzen dezuna, hortik aparte, baina zaintzea, norbere burua zaintzea dela garrantzitsua esaten digute, eta badaude hortako mila kosmetiko, mila krema ukendu, eta nola zaintzen dira zure liburuko personaiak? Oso azaletik. Nik uste orokorrean kanpoko itxura asko zaintzen dutela, nire liburuko pertsonaiek. Itxura bat eman nahi dutela, eta gero barruan beste zerbait da, hola. Itxura bat, behar bada, barruan daukaten min hori ezkutatzeko, lehen esan bezala min hori kontatzen dut, baina min hori nahiko barruan gelditzen da, Orduan, makillatzea bada min hori gordetzeko, ezkutatzeko modu bat, Besteek ikusi ez dezaten, Zaren hori ikusi ez dezaten, Azalean gelditu daitezen. Paradogikoa ere bada, Norbera besteen begiradatik babesteko modu bat, Zaudena baino hobeto, zaudenaren itxura ematea. Makillajea beti da, hola, Derrigor, Beti, hortarako sortu zen, Makillajea, jazkera, horrazkera, dena, bai. Pixkat, Karmele Michelena Etxebeste, idazlea, nahi nuke ekarri aurrera, personaien atzetik eta hitzein gabe, eta kasu hortan, zu idazle bezala, nola moldatzen zea? Ze idaztea bada ordu asko eskaini beharreko lan bat, zein dira zu ere idazteko orduak, edo zein maniak, edo aukerak? Normalean gaua bilatzen dut, eta gaueko isiltasuna eta iluntasuna. Ze iluntasuna gauean edo egunez, leihoak itxita, pertsianak itxita, ez da berdina, gaueko giro hori, gaueko iluntasunak ematen dizun isiltasun hori, egunean zehar inoiz ez da ona, ezta? Eta normalean hori bilatzen dut. Gero saiatzen naiz idazten nire burua nahiko beste gauzetatik nahiko libre dagonean, beste proiektuak, ez literaturakin lotutakoak, baina beste edozein proiektu baldin badakat buruan, ez dakit zerbait antolatzen, edo etxean beste bolada lanpetuago bat, saiatzen naiz literaturan gehiagiz pentsatzen. Behar dut burua nahiko aske euki, nahiko libre, utxa, eta, juten naiz nire buruan nire istorioak moldatzen, eta forma pixka bat ematen diedanean, ordenagailu hartzen dut, gaua eta orduan hasita bukatu.
Baina normalean denbora asko eskaintzen diet, bai idazten hasi aurretik, eta idazten hasi ondoren ere, bai ideia berdinei, historio berdinari 1000 buelta eman. Baina horregatik gustatzen zaizkit, horregatik gustatzen zait denbora eukitzea, ez idazteko. Ez, beti esan dut ezingo nukela bizi, astero ipuin bat idazten, ez? Igual aste batean idatziko ditut 3 ipuin, baino hurrengo astean ez, egongo naiz ipuin bati buelta eta buelta hilabete batez, ezta? Orduan, bai, eskertzen dut denbora izatea. Denbora eta gaua. Eta gustatuko litzaizuke idazketatik, literaturatik esklusiboki edo ia esklusiboki bizitzea edo irakaskuntza ez dezula utzi nahi argi duzu? Askotan pentsatu dut horretan, aukerarik ez dut eduki, baina uste dut ez enukela berdin idatziko. Lanbide bat balitz edo ez, enuke berdin idatziko. Zakiz zergatik, ez dut probatu. Baina, idaztean ere hobi bat da, eta behar batetik iten ez, idazteko beharra sentitzen dut askotan. Orduan, gustatzen zait, behar horretatik idaztea, hobi bezala sentitzea, eta irakaskuntza, zorionez, nire lana izugarri gustatzen zait, eta biak uztartzea litzateke niretzat idealena. Autu bat konsideratzen duzu, eta ez alabeharrez, Euskal Herrian punta-puntako idazle gehienak ere nola beste lanbide batzuk dituzten, askotan ez da autu bat, ez? Alabeharrez horrela izan da. Hezkuntzako autu bat da, eta hortan jarraitu nahiko nuke. Bai, dudei gabe. Eta irakurle bezala, gustatuko litzaiake, jakitea ze irakurle zean, ze irakurtzen dezun, ze hizkuntzatan, ze idazlerekin pinportatzen zaizun azala? Nahi nukena, baina askoz gutxiago idazten dut. Osea, irakurtzen dut, idazteko denbora nahi izaten dudalako. Ez dakat idazle, izenak ematea ez zait gehiegi gustatzen, ze ez dakat idazle bat, hau irakurtza gustatzen zaitez, gustatzen zaite Eider Rodriguezen liburu bat, baina ez dakit, Alaine Agirreren beste bat, haur literatura asko gustatzen zait, Juan Cruz Higuerabide asko gustatzen zait, baina autore hauek egiten duten guztia ere ez zait gustatzen. Orduan, juten naiz aukeratzen, gomendioak zeintzuk dian, begiratzen dut, eta gero, gustatzen zait, noizbenka asko aldatzea, ez? Eleberri bat irakurri badut, gero normalean tartetxo bat hartzen dut, haur literaturan albumak edo dana delakoak irakurtzeko, gero ipuinak berriz eleberritara bueltatu, gustatzen zait aldatzea liburuak edo formatuak edo hori bai beti paperian irakurtzen dut, digitalki ezin dut. Ez da Kindle-etara ohitu, ez da? Ez du berdin elikatzen. Neri ez, behintzat. Eta, euskal literaturan, ohikoa da, sariketa, nik uste sistema gehienetan ohikoa dela idazle, ez dakit gazte deitu, idazle gazteak behintzat nabarmentzen hastea sariketen bueltan. Eta zu etzea sari gutxi irabazitakoa, nola erabakitzen duzu sariketa batera aurkeztea? Sariketa ikusten dezulako idazten duzu, lehen esan diazunakin susmatzen dut ez, baina edo zuk alabeharrez idazten duzu eta enkajatzen dizun? Bietatik izaten da normalian, Egia da, sariketak batzutan pizgarri moduan funtzionatu dezaketela. Oso ondo zer idatzi ez dudanean, edo gogorik ez dakadanean ere. Sariketa bat ikusten badut, edo, juten naiz ez, buruai buelta gehiago ematen, eta esatet, aurkeztuko naiz sariketa honetara, edo, pizgarri dira. Eta orain, nire
nire etxea familia handia gea eta idazteko denbora gutxi izaten dut. Orduan, bada bai edo bai denbora hartzeko motibo bat. Ez da idazteko gehien gustatzen zaidan modua, ez? Baina, bueno, bada aldi berian, esateko ez, bueno, hau nahi dut, denbora hartu behar dut, bai edo bai, ez? Orduan, bueno, horretarako funtzionatzen dute. Eta gero saritua izateak, badauka, baindezun lanaren ordaina da, ezta? Orduan, bueno, laguntzen dute, asko laguntzen dute. Bai, errekonozimendu hori gustatu, bilatzen dezu, alegia, susmorik bazeneu bestela argitaratuko lizutekela, ez? Euskal sistema literatur sistema oso txikia da, eta esango genuke argitaratzea nahiko erresa dela, ez delako hainbeste idazten. Eta igual sariketa horiek ematen dute errekonozimendu externo bat, ez? Anonimoki... Bai, eta sariketek badute, epaimai batek esan du, zure lana, ez? Beste lan askoren artean, honena izan da, eta saritua izan da, ez? Errekonozimendua alde horretatik, bai. Gero egia da, nahiko pertsona lotxatia naizela, eta saritua naizen bakoitzero, bai, poza hartzen dut, baina egia da, komunikabideetan ateatzeak, elkarrezketak egiteak, telebistara joateak, kosta egiten zaidan zerbait dela, oso gauza horietarako nahiko lotxatia naizelako. Badute beste alde hori, ez? Ez dut esango damutu egiten naizenik, aurkeztu izanaz, baina badute alako, kosta egiten zait, gero. Beste batzuen helburu dena, ez? Zure kasuan da peaje bat derrigor ordaindu beharrekoa. Bai. Ze sariketa estilo gustatzen zaizu gehiago? Lana bere hortan ja bukatuta saritzen dena, edo lan baten proiektua aurkeztu eta gero egiteko denbora ordaintzen dizuna? Uste dut askoz erresagoa dela lan bat idatzi eta lan hori saritzea, ez? Hasi bukatu eta norbaitek lan hori saritzea, horrez dago beste bueltarik, ezta? Listo. Sari bat ematen dizutenean zerbait idazteko, pentsatzen dut komplikatuagoa dela. Idatzi behar dezun horrek, gutxieneko kalitate bat izan behar duelako, asmatu egin behar dezulako, zer nahi duen beste aldeak, hor ja beste... Eta kasu honetan, nerekin funtzionatzen duena edo da, denbora hartzea zerbait bukatua aurkezteko, ez? Horrek pizten nau edo horrek motibatzen nau, horrek behartzen nau denbora hartzera zerbait idazteko. Orduan, nerekin beste sariketa horiek funtzionatzen dute, ez? Lan bukatuak eta horiek ematen diate idazteko denbora. Kasu honetan. Eta, etorkizun hurbilean, Karmeleren ze beste liburu, ze beste proiektu dakagu. Esan daitezkenak, Bai, ez dakit, ezer finkorik ez. Beti esan dut aurrentzat idatzi nahiko nukela, aur txikiagoentzat, 3-6 urteko aurrentzat, eta badut hortik proiektu bat, nahiko airean oraindik, baina, gustatuko litzaidake aurrentzat zerbait egitea, ez? Nire alabei irakurri ahal izateko zerbait, ez? Etxean liburu batzuk badaude, ez? Erakusle joan, badaude hor, badakite, ez? Amaren liburuak, ez? Erakusle joan ikuste dituztenean, edo zure liburua, gustatuko litzaidake beraie irakurri ahal izateko zerbait sortzea. Iritsiko dira 10 urtetara, 18 urtetara, eta irakurriko dituzte edo ez, nire lanak, baina gustatuko litzaidake oain zerbait sortzea. Berriro ere zaintzako posizioan, posiziora itzuli gea.
nahi gabe. Bueno, eta generoei dagokionez, iruditu zait edo akaso, gizon bezala interpelatua edo sentitu nahi zenbait ipuinetan, emakumeen eta gizonezkoen arteko konplexutasun maila ipuinetan iruditu zait askoz ere bukatuagoak, 3 dimentsiotan ikusten nitula emakumeak, zaintzaile zielako eta protagonista, eta gizonezkoak oso plano eta askotan ez gauza ikusten nituen. Inuxente. Bai. Ados. Bai, idazten ari nintzen bitartean ez zen kontziente egin nuen zerbait, baina gero, batez ere saritua izan zenean lana, hartu eta, hainbeste denbora irakurri gabe egon ondoren, hartu nuen lana, gogoratu nuen berriro idatzitako guzti hori, eta bai, konturatu nintzen gizonezkoen itxura zala, bazuk deskribatu dezun gizonezkoak, ez da? Ez dakit ez gauza esan, baina bai, fokua emakumeetan jartzen nuela, batez ere. Izan daiteke ni ere emakume naizelako, eta eskubide gehiago edo sentitzen dudala barrura jotzeko edo, ezagunagoa zaidala emakumearen barne mundua gizonezkoarena, baino izan daiteke ez dakit, baino nik ere azalpen argirik ezakat. Psikoanalitiko. Bai. Bai, bueno, ez dakit denek irakurrita dakazuen, ez, bale, claro, nere beldurretako bat halako mai ingurutan eta izaten da, batetik, suposatzen dut liburu irakurtzeko gogoa areagotzen dela, baina bestetik liburuko gauza asko destripatzen baldin baditugu, ez ustekoak eta kentzen dizkiogu, ez? Baina badago adibide bezala bihotzi iraungia izena duen ipuin bat, eta hor oso evidentea gizona ez gauza dela. Ezta? Uste hor bereziki egiten dula protagonistak gizona ez gauza, intentzio osoz, eta berez ere, izatez itxura hori ematen du gizonak, gizonezko horrek, eta bikotekide hoi honek, are ez gauzagoa egiten du, ez? Asmo guztiz, eta ipuinaren une horretan, dauden bezala egonda ere, saiatzen da azpimarratzen horixe bera, ez? Zu hor zaude, ni hemen nago, zuk ez dezu zertarako balio, eta nik hemen jarraitzen dut, ezta? Orduan, bai, nik uste bereziki, esan izan dut, bereziki krudela dela pertsonaia hori, baino esango nuke nire ipuinik gustukoenetako bat dela. Bai, oso gustura idatzi nuen, oso azkar, nire buruan oso eginda zegoen ipuinoi. Pertsonaiaren krudeltasun hori oso garbi neukan, hola azala, eta holaxe kontatu nuen. Nik esango nuke, bai, gustukoena ez bada, gustukoenetako bat dela. Bueno, badakizue, nondik hasi orduan. Eta beste ipuin batean ere, justu lehenengoa da ipuinean, okerrez paldimanago, alaba da etxera etortzen zaiena gurasoei, eta ama dago kasu hortan zaintza beharrean, eta beti zaintzaile izandako ama hura gaixo da honean, aitak ez dakiz ere egin. Eta horre aita ez gauza bat ikusten da, ez? Akaso alabaren begietatik ere pixkat aita berri bat. Bai, eta nik uste dut hasiera batean ipuina hasten denean protagonistak, badirudi protagonista dela zaintzailea eta ama hori, ezta? Baina nik esango nuke zeharka fokua aitarengan dagoela jarrita. Zahartzen, bere lekua aurkitzen ez duen pertsonaia horretan. Nik uste benetako istorioa kontatzen dena
aitaren dekadentzia esan duzu, igual kasu honetan bada dekadentzia. Eta esango nuke, zeharka hori dala, ipuin honetan pixu gehien duen historioa. Ama bai, baino horrela dago, zaindua da, kontatzen da, nola dagoen, nola ez dagoen, zaintzailearen papera, ez, bi gurasoiei, ez, alde batean ama zaintzen, gero aita, ez, pixkat hor galduta, eta aitaren papera, zuk esan duzu, pixkat galduta, eta fokua hor dagola, esango nuke. Benetan kontatu nahi detena hori dela, ez? Ondoan ikusten den hori. Irakurtzeko proposamen egingo dizut, oengoan paper horiekin, laranjekin markatu dut irakurri beharrekoa. Gutxi gora bera ikusi nondik edo litzateken. Eta, pixkat, inorrez izeneko ipuinean. Ipuine honetan ikusi dut bereziki klase soziala, edo behintzat, askotan irakurleak era gure gustuengatik edo gure testu inguruagatik irakurketa konkretu bat egiten duguna, eta batzutan idazlearen asmotatik urruti dago, baina hori ere bada literatura, ez? Liburua argitaratzen duzu, eta batean zurea izatea uzten dio, eta batean interpretazio berriak eta liburu berriak sortzen da. Eta liburu hontan daukagu beste zaintzaile bat, eta etxea atontzen duen, ezakit arrazializatua den, edo konkretuki aipatzen den arrazializatua izatea, baina pertsona bat, beste klase sozial bateko pertsonaren etxe bat garbitzen duena. Eta, intersekzionalidadea esplikatua, batetik emakumea, bestetik zaintzailea, gaizki ordaindutako lan bat, nahiz eta segurazki ez den aipatzen ez da momentu batean zenbat ordaintzen den. Baina, zatitxo bat irakurri eta jarraituko. Dituzu. Bere begiak kafera bueltatu ditu. Nireak kliskatu ezinik geratu dira 5 segundoz. Ezin bastean, sukaldera joan eta beste kikara loredun bat hartu dut. Etxeko Andreari ez zaio gustatuko. Ia sinistarazi dit kafea hartzera gonbidatu nahuela, baina biok dakigu ezetz. Biok dakigu kafea hartzera behartu egin nahuela. Soberan dagoen kafea hartzera. Ezertarako balio ez duen kafea hartzera. Arraskan behera bota beharreko kafea hartzera. Berak nahi duelako, berak esan duelako. Isil-isilik itzuli naiz sukaldetik kafe beharturako kikararekin. Eskuarekin 2 kolpetxo eman ditu sofa gainean. Itxuraz, bere ondoan esertzera gonbidatu nau. Egiazki, non eseri behar dudan agindu dit. Berak erabakitzen du noiz, non eta zer. Lan kontratuan sukaldeko azulejuak zuritzearen ordaintzen didate. Gortina gainetako hautsak kentzearen edo komunetako pixa usaina lixibaz estaltzearen. Baina badaki ezetz. Badaki bere aginduak betetzearen ordaintzen didatela. Berak nahi duenean berekin kafea hartzera esertzearen eta berak nahi ez duenean ez esertzearen. Eta hori dena isil-isilik egitearen. Mi esker. Horrez, ikusten da kafe bat hartzearen gonbite nahiko, ezagit, inuxente hutsal bat nola irakurtzen duzun eta nola horrekin markatzen duzun kafea, noiz, noin, norekin, uneseri, noiz altxa. Hor, bi aldeek daukate behaien privilegioen kontzientzia, ikusten dugu biktimak edo protagonista denak, bai badaukala, azpirago dagoenaren kontzientzia hori eta irakurleari esan egiten dio, ez? Erabakitzen duzu hori markatzea. Nagusiak ere badaki, bere... Dudai gabe. Bai, eta nik uste dut hori dala justu bilatzen duena nagusiak.
biktima den horrek edo azpirago dagon horrek beldur puntu batekin harreman horiek beldur puntu batekin neurtzen dira, ezta? Bere erantzunak ez erantzutea, jakinarren ezetz esan dezakela, baina ez da ausartzen ezetz esatera, badaki ezin duela ezetz esan, ez? Eta hola, modu xelebre batian idatzita dago, baina egia da, ez? Zergatik ordaintzen diote? Ordaintzen diote nagusiek esaten dutena, ez? Egitearren. Orduan, jakin da, menpekotasun egoera horretan dagoela, ez? Hau esaten badiate, hau egin beharko dut, ez? Saiatzen da ezezko bat ematen, aitzakiren bat jartzen, baina azkenean isilik geratzen da, ez? Beti isilik geratzen da, hemen eseriko naiz, ez? Eta nagusiek badakite hori, kasu honetan gizonezkoa agertzen da, baina emakumezkoa lehenago ere agertzen da, eta emakumezkoak etengabe behar du hori, ez? Etengabe behar du, bihotz iraungian kontatzen den hori, behar bat bestea menpeko sentitu dadin, zu goian zaudela senti dezazun, ez da? Beste aspiratzeko behar hori. Zuz norbait zarela sentitzeko, ez? Eta bihotz iraungira itzuliz gutxi gora bera, badao bihotz iraungian botere harreman hortan, ez? Emakumea gainetik dago, gizonezkoa azpirago, beti egonda hola, beraien harremanean, eta momentu deskribatzen duzun momentuan ere bai, baina badao erruki pixka bat. Bere memoriarekiko gordetzen ditula, besteen begitara ondo emango eluketen datu batzuk, eta esaten du, badago errukia, baina protagonista etengabe saiatzen da bere burua zuritzen, ez? Bera errugabea dela esaten, berak ez duela, ez? Hor gertatu denarekin zerikusirik, ez? Orduan, errukia dao modu mozorrotu batean, nire ustez, baina benetan esan nahi duena da, hau gertatu zaizu, baina hau ez da nire errua. Ez? Hau gertatu zaizu zuri, ni inozentea naiz, ez da? Nik uste etengabe hori dela, hortan bukatu nahi dula protagonista horrek. Eta zuk esan dezun, harreman horretan, ez? Bat goian beste abean, biak eroso sentitzen dira, eta nik uste harreman asko daudela horrelakoak. Hori behar dutenak, ez? Ni hemen behan ondo nago, eroso nago, nik badakit hemen egoteko zer egin behar duden, hor kontatzen den bezala, ez? Kartera atera eta tiketak ordaindu, ez? Modu horretan nik uste dut asko oso eroso bizi diela gisa horretako harremanetan, ezta? Berdinetik berdinera ez diren harremanetan, baina rolak oso zehaztuta daudenak, eta hori onartzen dutenak. Eta beste gai garrantzitsu bat izango da presio publikoa, ze esango dute nitaz, ze esango dute egin berri dudanaz, eta bar. Beko zua ipuinean, iruditu zait oso interesgarria, jendartean estandarretarako berandu ezkontzen den pertsona bati, amak gomendatzen dio alabari, ez zaitez jantzi txuriz. Ridikuluago iruditzen zaio birjintasuna adin horretan, eta urdinez behartzen du, inporta zaizu irakurtzea. Amak etzidan soineko zuriz ezkontzeko baimenik eman. 1000 bider errepikatu nion lasai egon zitekeela, zuriz ezkon nintekeela. Badakit sinisten ninduela,
badakit bazekiela. Baina uste dut gehiago lotxarazten zuela mundu guztiak 52 urteko bere alaba Virginia zela jakiteak, Virginia izan gabe zuriz ezkontzeak baino. Urdin argia aukeratu nuen, eta huraxe jantzi behar izan nuen. Eta ama bizi dela behartzen du, ez, horrelako autuak egitea, besteek ze esango duten beldurrez, baina eske ama hiltzen da, eta loreak daramatzanean bere hilobira, oraindik ere bere amak ze esango luken pentsatzen dijoa, alaba. Bai, alaba hori bizi da amak sortu dion mundu horretan oso harrapatuta. Ez? Ama horrek esan dio zer den, eta hil ondoren ere, amak irakatsi dion hori izaten jarraitzen du, ez? Modu batean, nonbaitetik begira balego bezala, ama hori, ez? Eta berak, ama bizirik zegoela zen hori izaten jarraitu behar du, ez? Bizitza osoan, hori erakutsi diotelako. Eta bizitza osorako kondena, ez? Onartzea, zer izan behar dezun esan dizute, eta hori onartu dezu, eta zure bizitza osorako hori aukeratu edo behartutako aukera horrekin jarraitzen duzu, ezta? Zure papera betetzen. Hortara kondenatua gaude, guraso ez zela pixka tristea da. Pentsatu nahi dut ez. Gure guraso izatera kondenatuta gaude. Pentsatu nahi dut, ez gure gurasoak, ez? Ez diralako eredugarriak, edo ez? Baina ni urteekin konturatzen naiz, badugula gure gurasoen antza asko. Eta nire amarekin gero eta antzekotasun gehiago ditu dela konturatzen naiz. Orduan, beti esaten duzu, ni handitzen naizenean beste modu. Nien naiz horrelako ama bat izango inoiz. Gero, ama azea eta egiten dituzu zure amak egiten zituen gauzak. Ipuin hau pixka bat exageratua da. Baina esango nuke bilduma honetako bigarren pertsonaiarik krudelena izan daitekela ama hau. Ez dela ohikoena, horrelako ama bat izatea. Baina bai, egia da askotan sinistarazten digutela zerbait, pertsona jakin bat garela, eta gero batzutan kosta egiten zaigula hori onartutakoan, kosta egiten zaigula onartu dugun hori aldatzea, ez? Edo zalantzan jartzea bintzat. Batzutan ariketa ona da, ez? Ustez, segurutzat dituzun gauza horiek, zalantzan jartzea. Eta, nire ipuinik gogokoena, hor, lehen hitz egiten ondu geha, bakoitzak esaten dula zein den bere gogokoena, eta segurazki nire gogokoena beko sua izenekoa, esango dezu, baizea, hau nola. Iruditzen zait, oso ipuin potentea delako jartzen ditulako aurrez aurre tabu pila bat. Batetik dago, heriotza. Bestetik, zaintza. Zaintzari emandako pertsona bat guztiz absorbitua da ona, elizan sartzen da, naizta ez sinestu handia izan, eta zer eta sexuan pentsatzen. Osea, tabu gehiago zaila zien elkarrekin jartzen. Adibidez, hor niretzat distiratsua da nola erabiltzen dituzun loreak. Ze loreak badia bai heriotzaren simboloa eta baita sexuarena. Orduan, zergatik, loturari badago sexuaren eta heriotzaren artean? Galdera igual pixkat filosofikoa da, Pixkat, bai. Ez dakit, ipuin hori ipuinik zaharrenetako bada. Oso, nahiko. Esango nuke igual lehenengo beste ipuin bat idatzi nuen proiektu honetarako, eta hori berreskuratutako bat izan zen. Eta egia da hasieratik oso ipuin berezia izan dela niretzat justu horregatik, ez? Eliza, sexua, dena uztartzen zitulako la modu berezi batian, heriotza, zaintza, etxean ere elizan modu batean ateratzen da sexua, ez? Baina saiatzen da
bere buruan azten, ez? Momentuan lotxatu egiten da bere buruaz. Baina azte horretan, zenbat eta gehiago saiatu azten, orduan eta gehiago pentsatzen du horretan. Eta zentsuratu egiten du bere pentsamendua. Eta etxean ere modu batean gertatzen da hori, ez? Bere senarrarekin daukan harreman horretan, bai hasieran ere erabat zentsuratuta dagola protagonista. Sexuari dagokionez edo eta horrela azaltzen da bere amaren eragina, ez? Bere amak, bueno, nik uste dut hor zulotxo batetik ikusten ditula bere amaren begiak, orduan, ez? Hola mantentzen dela. Orduan, uste oso gogorra dela, ipuin bezala oso gogorra dela, eta ez dakit esango nuke heriotza eta sexuaren artean harremanik dagoenik. Uste dut, emakume honek berak islatzen duela bere heriotza izan ez den hori. Bizirik jarraitzen duela, baina, bueno, bere bizitzako, bere gurasoak, bere senarra, pixkanaka dena galtzen doala, eta argipuntu bat ikusten duenean, edo, ez, elizara joan eta sexuaz pentsatzen hasten denean, hori ere, ez, segituan bere burutik ezabatzen du edo anulatzen du, ez, orduan, baduola, bera ere pixkanaka hiltzen doan sentipen baten du, ez? Zer gertatuko da emakume horrekin? Seguraski, baserri horretan, hilda dagoen baserri horretan bukatuko du, eta listo, ez da? Ez sexu, ez senar, ez zer. Bueno, eta aurrei buruz hitz egiteko. Oinazen kate begiak badirudi errepikatzen diela, ez? Eta gurasoen mamuak haragi bihurtzen ditugunean, gure gurasoak bezalako bihurtzen geanean, aurrak munduratzea ekiten diote, eta horrela katebegi bat osatzen da, ez? Oinazearen katebegi bat. Presioak ala behartzen gaitulako edo norbere grinak horretarako bultzatuta, aurrak eukitzeko desioa dago, baina aurrak ez dira beti nahi denean etortzen. Batzutan, bikoteen lautik bat, gutxi gora bera, kosta egiten da haurdun gelditzea. Jaiogabeko aurrak ere bihurtzen dira mamu? Bai. Bai, eta zenolako mamu, ezta? Izan daitezkelako zure bizitza erabat baldintzatzera iristen dien mamu batzuk, ez? Nahi eta ezin hori, ama izan nahi hori eta ama izan nahi ezin hori. Oso prozesu gogorra izan daitekelako. Ez soilik zuk hala nahi duzulako, nik uste gizarteak ere presio asko egiten duela horretan, ez, emakumekiko. Lan gutxi egiten dela hori pixkat, ez, emakumei presio horretatik askatzeko. Bueno, azaldu nahi nuen gai bat, eta kontatu nahi nuen gai bat izan zen, ezta? Badagoela ikusteko ere, ez, errealitate hori existitzen dela erakusteko. Eta minetik, ez, lehen esan dudan min horretatik, ez. Barruan sentitu nahi duzun aur hori ez sentitzeak ematen dizun min horretatik. Usaimenei dagokionez, ze usai ditu zure liburuak? Bota katalogo bat usainen. Ez dakit, ni ere usainekin oso sentiko horra naizelako edo, baina uste dut usain asko agertzen diela. Bai, zuretzat garrantzitsua. Bueno, niretzat garrantzitsuak dira usainak laguntzen dizutelako irakurlea zuk nahi duzun giro horretara eramaten, ez? Bai, gustatzen zait irakurleari eustea eta askotan kokatzeko erabiltzen ditut usainak edo nire ipuinei hastea kostatzen zaie edo ekintzei hastea kostatzen zaie, deskribapenetan pixu handia jartzen dut justu nahi duelako irakurlea jarri ni nagoen momentu horretan. Biak leku berdinean egon gaitezen istorioa abiatzeko. Orduan, bai, esango nuke usainek badutela horretan, txokolate usaina,
batean bonboiak agertzen dira, bonboien usai hori, edo loreen usaina izan daitekena, edo dutxako xaboiaren usaina, edo badira oso ohikoak, baino oso momentu konkretutara eramaten zaituztenak, adibidez, ez komunean zaudenean xaboia, usai hori gogoratzeak, laguntzen zaitulako historia horretan kokatzen. Eta horretarako uste dut oso baliagarriak diela usainak. Usai onak ekarri dituzu ona publikora, baina usai detxatxeginak ere badaude eta liburuan oso esplizituak dira. Bai, bueno, nituzke berezikin armentuko, baina... Lixibak eta... Bai. Bueno, kantzontzilo zikinak eta... Bai, badaude, bai. Bihotziraunian ere uste badaudela hor. Hortzoriak, gibela eta pankreasa ondatuta. Bai, berdin, ez? Laguntzen dizutelako usai txarroiek ere kokatzen, gorpu horren aurrean, edo kasu honetan, zuk aipatu ezun garbitzen emakumea kantzontziloak eta kuleroa garbitzen ari den horretan, irudia bera da, ez? Usaina baino gehionik irudia da, ez? Gaizki dagoen hau lehenbailen garbitu, eta berriz, ez? Kantzontzilo eta kulero garbiak, hemen ez da ezer gertatu, ez etengabe da hori, orduan. Kasu horretan usaia baino gehiago ekintza bera da niretzat garrantzitsua. Zaintzailea, Sisifon mitoan harrapatuta, ez? Garbitu, zikindu, garbitu. Bai, baina da garbitu ez dadin ikusi, ez? Piskat, lehenbailen garbitu eta ez ezala inork nabaritu edo ikusi hemen ezer gertatu danik. Probak ezabatzea. Bueno, bukatzen, pixkanaka bukatzera edo egin gote. Jendeak, akaso zure figura orain deskubrituko du, idazle bezala, baina sormenan munduan etzea berria. Garai batean bertsolaritzan buru belarri ibiltzen zinen. Ze alde dao literatura eta bertsolaritza, ze maite eta ze gorroto duzu bakoitzetik? Alde nabarmena dao niretzat. Literaturarekin kalitatezkoa izan edo ez, hortan sartu gabe, lortzen dut nik nahi dudana egitea. Nik liburu hau egin dut, eta hau da nik egin nahi dudana. Hau da bukaerako emaitza. Bertsolaritzarekin, pateko-tasunean, ez da hori gertatzen beti. Maiz. Orduan niretzat oso zaila zen bertsotan egiten nuen horretan onartzea, buruan neukan hori, ez kanporatzea, edo beti izan kantatzen nuen hori, buruan neukana baino txarragoa, edo inoiz etzan iristen nik egin nahi nuen horretara, ez nintzen iristen maila horretara. Orduan, hori oso komplikatua zen niretzat, hori eramatea, eta saioen ondoren askotan, buelta asko, ez? Hemen hau esan nahi nun, eta hau esan dut, eta etengabe orduan niretzat, etzan enun bate gozatzen. Etengabe neon pentsatzen, esan ez nun horretan. Orduan, literaturak ematen dit aukera, nik nahi detena, nahi duten modu horretan, eta azkeneko hori ematen, ez? Buruan dudan hori ematen. Eta aldaketa nabarmenena hortan, ez? Desberdintasun handienak hortan ikusten ditut. Gero badu bapatekotasunak beste, zakit, erakartzen zaitun beste zerbait badu ere, ez? Bapatean kantatze horrek. Baino, nik uste dut gainditu behar dituzula zure buruko beste eskema, beste gai izan behartzeala, kantatu dezun hori onartzeko eta horrekin gustora gelditzeko. Etengabe ni bestela baldin bazaude horri bueltak ematen, etxazinua. Eta orduan, erabaki nun, bapatekoa behintzat ustea. Idatziz batzutan jarraitzen dut, orain gutxiago, gaiak ere asko iten du, ez? Idatzi nahi detenan arabera, igual batzutan bertsoak dira, bestetan normalean literatura narrazioak izaten dira, ipuinak.
Uste duzu literaturak libratuko zaitula esan nahi dezun bezala esatetik eta... Bai, uste dut baietz. Gero izango da, hori irakurlearen gustoko den, edo ez, beste gauza bat izango da. Baina nik nahi detena, nik barruan dudan hori esateko formatua edo euskarria edo, hau da, ez, liburuak dira. Aipatu duzu irakurlea, eta interesaren zait, irakurlearekin ze harreman duzu? Edo... Ez dut asko pentsatzen irakurleangan. Idazten ari naizenean, ba igual justu oso argi izaten dudalako buruan zer nahi dudan kontatu, ez dut gehiegi pentsatzen irakurlearengan. Egia da, liburu hau, saria irabazi nuenean, sartu zitzaidala hola barruan nolako zerbait, esan nola, irakurri behar dut benetan zer idatzi nuen, eta orduan jarri nintzen irakurlearen aldean, ez? Jendeak zer irakurriko du nire liburu hartzen duenean, eta orduan. Baina bestela, ariketa bestela ez naiz irakurlearen tokian kostienteki jartzen. Bai egiten ditut aleginak, balen esan deten bestela, usainak, ez? Pixkat nire ipuina kokatzeko, baina adibidez ez dut inoiz pentsatzen, irakurleak zer nahi du kontatzea, edo zer nahiko luke entzun. Hortan ez dut inoiz pentsatzen. Eta aukeratzen dezunean ze pertsonatan idatzi, adibidez, gehienak lehenengo pertsonan idatzita daude, baina adibidez gerrarei buruzkoa gu, lehenengo pertsonaren pluralian dago, eta esango nuke besteren bat zuka badaola, bihotz iraungia. Bai, nik uste dut gaiaren arabera eta idazteko moduaren arabera, kasu honetan lehen pertsonan idazteak saiatzen laguntzen duela ipuinean sartzen edo girora hurbiltzen edo gertutasun hori ematen du lehenengo pertsonak. Bai, izan daiteke irakurlea ere hurbiltzeko, baina nik uste dut gehiago dela neregatik egiten dudan zerbait, ni bertan sentitzeko, eta ez hainbeste irakurlea hurbiltzeko, naiz eta horretarako ere balio duen. Eta, zure estiloei buruz esango nuke, gustatzen zaizula irakurleak zer ulertuko duen zehazki idaztea. Alegia, ez diozula uzten irakurleari amaiera ireki bat edo personaia bat oso ondo ez dakizuna nola pentsatuko duen. Gustatzen zaizula asko kontrolpean edukitzea. Bai, irakurlea. Bai, izan daiteken neri ere gustatzen zaidana hori izaten delako normalean. Neri bukaera irekiak normalean. Beti jakin nahi izaten dut idazleak nola bukatuko lukeen, edo nola bukatu duen, ze idazleak ziurrenik bukatuta dauka, ez? Irakurtzen dezunean, bere buruan bukaera badauka, naiz eta ez duen idatzi. Orduan beti, esaten dut, nola bukatuko luke berak? Zaizit, bukaera irekiak ez zaizkit gehiagi gustatzen. Orduan nik uste niretzat bukaera ireki bat, bukatu gabeko zerbait izango litzatekeela. Bertsolaritzatik etortzeak eduki dezake bukaera. Izan daiteke, ez? Bukaera sententzia bat jartze hori, izan daiteke horren eragina. Bai. Generoai dagokionez eta nik uste jazarpen dezente ikusten diela. Nahita aukeratu dituzu, minari buruzko bilketa bat egiten, jazarpena naturala zen. Hori da, ez? Minari buruz hitz egin nahi horretatik, nahi gabe atera dien harreman guztiak, gisa horretakoak izan dira, ez? Nahi gabe indako zerbait, baina kontatu nahi dudana ere, hori da, ez? Mina, barruko mamu horiek, beraz, nahi gabe atera dira harreman guzti horiek. Zorionez edo zoritxarrez. Eta azkeneko galdera bezala badago ipuin bat, eta orain izena duna, gerra aipatzen da, gerratik iesi duan familia bat, eta bukatzeko aurrak amari egiten dion galdera bera egingo izut. Eta orain zer?
Ba, orain idazten jarraitu. Idazten jarraitu, lehen esan dudan bezala aurrentzat zerbait sortu eta presari gabe. Presari gabe idatzi, denbora hartu niretzat eta barruan dudan hori eta kontatu nahi dudan hori, ba, nahi dudan bezala kontatu. Eta zortea badut, eta irakurleak baldin baditut, oso ondo. Eta bestela ere, jarraituko dugu idazten. Bueno, erronda txiki bat irekiko dut zuetako norbaitek galderak baldin baditu ere, zuk ere gogoaik baldin bazenu pasarte konkreturen bat irakurtzeko, hauxe gelditu zait zehatzeko, aipatzeko, irekiko nuke. Ez dakit, bale. Bueno, justu horregatik, esan, 3. ipuinean... Liburu bat, saldu. Liburu bat. Nik Carmele, galdera bat. Idazten hasi aurretik esan dezu denbora dexente ematen diozula historiari zure barrun lantzea. Eta lantze horretan jakin nahi dut zer ematen diozu garrantzia gehiago, ez? Pertsonaiak perfilatzen, edo historiaren aria, edo inflexio punturen bat eta hortik abiatuta. Ez dakit, nola izaten da prozesu hori? Normalean, irudi bat etortzen zait, eta irudi horretatik abiatu, argazki bat etortzen zait, normalean. Normalean izaten dela, nire ipuinetako lehenengo eszena hori, eta argazki horretatik abiatzen naiz kontatu nahi dudan hori kontatzera. Eta buruan bukaera bat eduki arte, normalean ez naiz idaztera jartzen. Normalean hasiera bat eta bukaera bat eduki behar dut. Tarteko hori, gerta daiteke airean egotea, gero behin ordenagailuan jarrita sortzen dut. Baina normalean buruan bueltaka dudan historio horrek, beti du hasiera bat, argazki bat, hortik abiatzen dena, eta bukaera bat izaten du. Gero nola iristen garen bukaera horretara, gero lantzen dut askotan, baina oso bukatuta izaten ditut ja buruan ipuinak. Eta burutazio horiek espreski jartzen zara horretan pentsatzen edo asaldatu egiten dizute, edo zen, ez dakit, eguneko edozein momentutan flash bat etorte zaizu, edo nola da? Bai, izan daiteke telebistan ikusi dezun irudi batek, edo kalean ikusi dezun eszena batek, bi pertsonen artean, edo, bai, normalean izaten dute olako abia puntu, bai, eguneroko bizitzan gertatutako zerbaitek abiatzen ez, txispa hori edo gaia bera izan daiteke ez, gaia berarekin bueltaka hasi eta irudi bat etortzen zaizu ez, hori ere izan daiteke, baina bai, normalian jokua ematen dute ez, kalian zerbait pizten zaizunean, zuk ere ez dakizunean zergatik piztu zaizun zerbait, argazki horietatik abiatzeak jokua ematen du ez. Niretzat ere bada ariketa bat, jolas bat. Hortik abiatu eta zer sortuko nuken. Bai. Bueno. Etxetik ez dakigu inoiz zenbat pertsona dauden jarraitzen eta... Badago ere, ez? Balego. Bueno, ez kontua da, deigarri egiten zait, berez haragizko edo ezur haragizko mamoiek zeintzu dira. Ipuin guztietan agertzen direnak, ipuin bakar batekoak, hau da, bilduma osorako aukeratutako izenburua da, ero ipuin batetik ateratakoa. Ipuin guztietan ateratzen da haragizko mamu bat, forma desberdinetan, batzuetan oroitzapen gisa, besteetan gertuko pertsona bat, edo izaten usteari ari dion pertsona bat, zartzaroagatik, edo gaixotasunagatik, edo hilden pertsona bat, guztietan dago, edo iritsi ez den pertsona bat, ez? Guztietan dago, haragizko mamu bat, oraina, protagonistaren oraina baldintzatzen duen pertsonaia bat, edo mamu bat. Bai, ez, deigarri egin zaidalako Jorge Edwards, idazle txiletarrak, beak idatzi zuen duela 30 urte, ezur haragizko mamuak.
sortzi puineko bilduma bat, zuk 10-rekoa egin duzu, eta 30 urte pasatu eta ematen du olako zupigintza moduko bat egin duzula, behar bada nahi gabe, baina izenburuan bat letorke, ez? Hori erdaratuko bagenu, segurazki esan behar genuke, ez? Berak jarritako izenburua edo, eta haren mamuak ere, Jorgek aipatzen dituena dira, berak oroimenean dituen mamuak. Bizirik daude, horietako batzuk hilda egon arren, bizirik dirautenak. Eta, bueno, iruditzen zait oso kontu polita, 30 urte, osta pasata, eta antzeko bi kontinente olako jauzi bat egin da. Eta, bueno, oso kontu polita iruditu zait. Eskerrik asko, irakurri beharrekoa, badakagu, etxeko lanak. Bi liburukin atetzen gara. Nik uste, Karmeleren liburuan originala den zatia dela, mamuetako batzuk ez diela eriotzara iritsi. Eta batzuk ez dira ez da bizitzara iritsi. Alegia, jaio ez dien aurrak mamu dira, eta oraindik hil ez dien pertsona batzuk ere dagoeneko mamu bezala integratua daude, ez daudenean ere presentzia bat daolako hor, protagonista pixka bat eragiten dutenak, ez? Bai, mamutzen doaz, ez, pixkanaka. Baixe, mila esker etortzeagatik, eguzkia eta ostirale inontzea kompetentzia gogorra dira, eta eskertzen dugu zuen presentzia. Mila esker.